ospatuak izateko. Jesus jauna diozatuak salbatzera bidaria, erroki jauna. Jesus jauna nekatari egitera etorria, Cristo erroki. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko, muga jarri zenion oraingo bizitzatiari, betiko bizirako sarrera erekiz. Apalik eskatzen dizugu, ez da baraz dezazula, zure errokiaren graziaz, Valentina zure sartutzailearen izena, iziginen liburuan, zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Apokalipsi liburutik, Joanek multzo bat entzun duen zerutik, eta honela esan zidan, idatzi ezazua. Zorionkoak jaunaren balkuntza direbiak, bai, ala dio espirituak, argizaten atzenen, bere bekeetatik, lagun bait ikuste, beren egite onak. Jauna esana. Jesukristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, Jesusek honela esan zuen, berengatua zu, aita, zerumuren jauna, gauza hauek jakin zuei eta burutsuei gorde, eta jende xumeari erakutsi bai dizkiozu. Bai, aita, hala nahi izan duzu, nire aitak dena eman dit. Inork ez du ezagutzen semea, aitak baizik, ez da aita ere, semeak baizik, eta semeak agertu nahi izan dionak baizik. Zatozte nigana, nekatuok, lanpetuok, eta nik arinduko zaituzten. Arrezazuen ere uztarria, eta ikasi nigandik, bihotz bera naiz, eta apala, eta arkituko duzuen zuen arinetzat atxeden. Nire uztarria leuna baita, eta nire zama harina. Jaunak esanak. Ekaineko lehenengo ostiralez ari gera Valentina despeditzen. Eta ekainak gogora datorkigu Jesusen bihotzak.
eta lehenengo ostiralak ere Jesusen bihotzak datorkigu gogora. Eta pentsatu behar dugu, hain zuzen ere, Jesusek evangelioan ezer garbi utzi baldin bazuen, izan duzen jainkoikoak maite gaituela. Jainkoikoak asko maite gaituela. Aita batek bere seme-alabak maite dituen bezala. Edo hartzaion batek bere argiak ezagutu eta maite dituen bezala. Hoxe da Jesusek evangelioan guk argi eta garbi ulertzeko moduan esandako errealitatea. Batez ere guri halako bake sakon bat transmititzeko. Jesusen borondatea ez da guk halako ikara edo estuasuna senti dezagula bizitzaren eta heriotzaren aurrean jainkoikoa konsideratzen dugun aldiro, baizik eta jainkoikoa kontutan hartzen dugunean konfiantza, bakea, poza senti ditzagula. Hoi esegi da Jesusen borondatea. Eta pentsatu behar dugu, naiz eta evangelioan argi eta garbi izan, Elizaren historian zehar, benetako goraberak izan dira. Eta 17. mendean Jesusek halako aparizioak egin zuen Frantzin bere bihotza erakutsiz. Garaiatan halako zehazeuan jansenismoa jainkoikoa agertzen zuena, halako izugarria bezala, zigortzeko prest eta jainkoiko gogor bat, hotz bat bezala agertzen zuena. Eta Jesusek kontrakoa ulertzen emana izan zigun, bere bihotza erakutsiz, maite gaituela. Eta hain esan genezaken, beste pentsamendu horrek desitxuratzen baizuen jainkoikoaren ezaugarririk nagusiena dela errukia eta maitasuna. Horregatik, ekainean gauden honetan, lehenengo ostiralez meza ospatzen ari geran honetan, gure esperantza, gure itxaropena jainkoikoarengan eta bere erruki eta maitasunarengan. Jakinik berak Valentina asko maite duela eta orain bere presentziara aiatu dela gure senidean. Heriotza beti gogorra da. Heriotza azken finean halako separazioa delako. Baina Jesusek nahi du sinistu naiz eta heriotzean min hori sentitu, separazio horrek ematen digu min hori sentitu, nahi du ez dezakula galdu itxaropena erarenan. Alde batetik jakinda heriotzak ez duela azkeneko hitza. Heriotzarekin ez dela dena bukatzen, ez dela pertsona suntsitzen, baizik eta gure bizia aldatzen dela heriotzaren ondoren. Eta bestetik gure esperoa dagoela baita ere jainkoiko ona, maite gaituen jainkoiko ura, bere bihotza seinalatzen digun jainkoiko ura. Jakinik ere gure hildakoekiko harremana ez dela heriotzarekin bukatzen, aldatu egiten dela baizik. Valentina despeditzen dugun honetan, hoxe eskatzen diogu jainkoiko onari, bere bizi hontan egindako lan guztiak, orain haiek atsedena hartu bezala Valentinak gure pasarrietako amon hauek zelanak egin izan dituzten bere bizitzak. Eta pertsona bakoitza diferentea da, baina hiru gauza egongo dira denako bidegin egintzat asko estimatu izan dituztenak. Eta dira lana, familia eta fedea. Valentina hor zegoen bere errosarioa eskotan zuela, eta eskatzen diogu jainkoiko onari amabizinaren bitartez goiko zeru hartan har dezala bere alaba, berak handik gure handik dezala. Euskal
bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen.
bada, herritargo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaukaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz buruntzera zikoala ogi hartu, eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikastegi eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guzie kontatik, hau ere gorputza data zuentzat ematen dena. Afalondoa berdin kanizaturik, berriz eskerrak emanez, bere ikastegi eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nire ondoraino kanizatuta, itun berrietatekikoaren ondola, zuentzat eta askorentzat ekatuak barkatzeko isuriko dena. Egiztue hau nire ekari. Hau da, gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldu dira goren zure izan. Ere nazifikasun osora, Francisco gure ikasantorekin, gure hartzeiekin, eta gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, bizitza gainera, gazteren gure esindutean, Valentina, eta gure bildatze guztian. Aretan zuzio aurpegaren argeta. Erruki, zakiziko alaren guztio, betiko bizitza egin dezagun. Hangoikoaren, Ana Maria Doatuarekin, bere zena, Jose Santuarekin. Apostol Santuek, Santuekin eta bizan guztietan, zure egizte Santuek Santuekin, edikukantean garen zaitan, Jesucristo, zure seminaren guztietan.
Jaungoikoaren aitortza, kentzen duzu bekatua. Jaungoikoaren aitortza, kentzen duzu bekatua. Jaungoikoaren aitortza, kentzen duzu bekatua. Ona hemen, jaungoikoaren aitortza, ona munduko bekatua kentzen duena. Zoriontsuak jaunaren baina deitua.
Eskerrik asko gaur honea etorri zareten guztioi eta familiari zuen gertutasunak agertu dizuen guztioi. Hemen Valentina despertu dugu, familiari une esakin hauetan gure gertutasunak, gure maitasuna erakutsi diogu eta jagoikoari haren alde erregutu diogu. Ohitura dugun bezala, datorren igandean ere, hamaiketako bezetan, berriz ere gogoan aurko dugu bereziki gure senidea. Eta orain bukatu horretik, azken erreskortsoa egin dezagun. Valentina gure senidea, sakramentu honen bidez, irits dadila Kristoren betireko mahai denera, errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan, jaun zuekin, bere ikaszaintza dela